Gaur onartu du Nafarroako gobernuak, Nafarroako Unibertsitate Publikoan medikuntza gradua esartzeko akordioa. 2 egun barru hasiko da aldez aurreko ohiko izen ematea, ekainaren 14tik 21 zabalik egonen den alegia. Urteetako aldarrikapena izan da Unibertsitate Publikoan medikuntza ikasi ahal izatea eta dagoeneko gauzatu da. Gaur hartutako akordioak esanahi sakona dauka, urratz bat gehiago delako foru erkidegoaren alde NUPek eta Nafarroako gobernuak batez ere osasuna eta hezkuntza departamentuen elkarlanean. Nafarroako gobernuaren iritziz, Unibertsitate Publikoan medikuntza ezartzeak Nafarroako osasun arloko ikerketa institutuaren eta Navarra Biomeden ikerketa ekosistema indartuko du. Ezagutza sortuz eta ibilbide akademikoa naiz jarduera klinikoa eta irakaskuntza zein ikerketa aldi berean egiten duten profesionalak inplikatuz. Horretan ere, ari gara lanean, osasuna, Nafarroako S3 estrategiaren ardatzetako bat delako eta medikuntza gradua gobernuaren zein unibertsitatearen apustu irmoa delako Nafarroa osasungarriago eta lehiakorrago izan dadin. Nioenez, graduaren kalitate goreneko ezarpena bermatzeko urratz bat gehiago da akordio hau, baina ez da azkena, oraindik asko dago egiteko eta horretan dihardugu. Izan ere, lehenengo 2 ikasturteak osasun zientzien fakultatean hasiko dira, eraikin bat erantziko zaio, 322.000 euroko inbertsioa suposatuko duen eraikin modularra. Eta bitartean, Unibertsitate Publikoa eta Osasuna eta Hezkuntza Departamentuak premien azterketa egiten jarraituko dute, medikuntza graduaren eraikin berriaren ezaugarriak zehazten joateko. Asmoa litzateke medikuntza eta psikologia graduak arditzala eraikin berri horrek.